Gehien gustatzen jatana ikastolan da adizkideekin daukadan gertutasuna, txikitatik pasa dela haiekin nire ikasle prozesu guztia, eta oso pozik nahiela hemen ikastolan eta eroso. Bai dudalako konfiantza irakasleekin eta ikasleekin. Eta badakit zer arazoren bat eukitekotan jo aldo dela irakasleengan edo nire lagunengan eta beti eukiko dela haien laguntza. Kirikino ikastola ezberdin bat da, hemen ekintza asko egiten ditugulako guztiok elkarrekin eta nik adibidez ezagutzen ditut irakasle gehienak, naiz eta klase zemon parte hartzen dugulako ekintza askotan, bai gero udalekutan joaten gara ikastolako monitorekin, kideekin, igual ez zure kurtsokoekin, baina beste kurtso batzuekin, eta nibiltzen zara jende guztiarekin eta azkenean hemen dago elkar ezagutzen dugu eta badago adizkidetasun bat eta elkartasun bat. Ikastolarentzat euskal kultura oso garrantzitsua da, ni adibidez, trikitiza jotzen dut txikitatik eta dantza ere praktikatu nuen eta orain arte oso ondo naiz. Ni adibidez talde feministan nago eta uste dut oso garrantzitsua dela ikastolan ematea ikaslei olako espazioak sortzeko aukera. Bai dalako aukera bat daukaguna igual gure gizartean hain garrantzitsua den gai bat plazaratzeko. Bertso sailak antolatzen dira eta ni hor parte hartzen dut trikitiza jotzen eta giro berezi bat sortzen da. Kirikino ikastola zuekin batera.